Kaixo unai. Kaixo, Eugeni, ez dakit nola esan behar den? Eugeni. Ez errusiarrez dezen. Hola, egusoa naiz. Bai. Egusiaga naiz, eta zemuz. Ondo. Pozik, pixka bat urduri. Horrenako elkarrezketarik egin gabe naiz? YouTuber batekin egon gabe. Hemen etzaikeu akatuko espero de bueltatzen. Unai baztauka behasain dago. Bai, hala naiz. Idazle gisa ezaguzte zakeu, baina informatika ingenieritza ikasi zenun, ez? Bai, arrasaten ikasi nuen. Bai. Ingenieritza informatikoa, sei urtez egon nintzenan ikasten, eta Arrasateko kooperatiba baten lanean hasi nintzen, eta geroztik, ez naiz mugitu. Bertan dabil, informatika. Joa, zezogutea ez, lanpostu fijo bat. Bai, igual, pentsatu ezakezu, aukera ditzen manu beste nora batera joteko lan bila, edo, ez, egizan gustora nabil, nire txokoan, nire tokian, nire lankideekin, eta egizan zorte bada. Zergatik eta bakitzen hori ikastea. Galdera oso ona. Eta zaila aldi berean. Beti irakarri izan haute, ordenagailuek, programazioak, ordenagailuekin zer egin zitekeen, jakin gabe zer egin zitekeen, pentsa. Eta ingenieritza bat ere nahi nuen. Baina ez duen oso argi ere, goratzen naiz, eta 16 urterekin erabakitzen da, ezta? Letrak edo zientziak. Ni garai hartan biak egingo nituzken, baina azkenean zientziak aukeratu nituen. Amak ere hortara bultzatzen nituen, eta mentsatzen nuen, nik ingo ditut dain zientzietako gauzak, ingenieritza bat, eta gero igual, agian, filosofia edo lako zerbait ikasiko dut, baina asmotan gelditu da. Egun ematen badu gogoa zerbait gehiago sakontzeko. Baina, ez dut amurik, nik ikasketak berak ez dituen asko erakarri, minero lanak bai asko beten naula, eta orduan gustora nabil ere muerta. Izan dezu lanak bete zaikula bagena, baina zer eman dezu lanak? Lanak... lanak ematen dizu errutina bat, bai, eta askotan ona da. Askotan goizean jekita zer egin jakite hori eta zer lan egin behar duzun, ze proiektu buruan edo, ni hori gustatzen zait. Askotan jan egiten hau, gauetan ere beti nabi nire ordenagailuko algoritmo eta guzti horiek pentsatzen. Hola, behar, nire ordenagailuak ebiltzen ez, eta hola, behar. Bai, ondo ateratzen danen oso ondo, baina gaizki ateratzen danean egun txarra pasatzen ditu. Ezaituzukago nio. Hori nire emaztea eta nire alabai galdetu behar. Ez zaila gustatzen, antzematen didaten noiz ez zaitenen zerbait gaizke ondo atera lanean, eta saiatu behar naiz berriz ere, berregiten, eta aldi berean gustatzen zait. Erronka bat da, erronka baten, nahi lanak hori ematen dit, erronkak ematen dizkit. Eta ez dira beti berdinak. Orduan, zuretzako igual bideo berri bat montatzea bezalako zerbait edo, programa berri bat probatzea edo horrelako gauzak, erronkak dira, aseran ez dakizkizu. Aseran gaizki aldeatzen dira beti, ez da? Telebista munduan ere banabel eta programazioa eta bideoak eta beti da egonka bat. Bai, beti. Eta ondo egitea, hor, nik uste artistara izan behar dela, ni ez naiz oso artista, ere horretan mentzat. Gauza, musika, soinua, irudia, oso politia da, baina... Eta gauza bada ikasi, baina mundu honetan beti dago zer ikasi, Bai, hori bai. Nik beti esan dute, ikasketetan ez duela zer asko ikasi. Oinarria. Oinarria ikasten da, eta gero egia da programazioan eta mundu honetan egunero ikasi behar duzula. Eta egunero egon behar duzula berziklatzen edo reziklatzen zure ezagupen horiek balio dute, baina aplikatu behar dira gauza berriagoetan, eta denbora guztian horrela. Segi. Eta hori gustatu egin behar da. Niri gustatzen zait, gauza berriak ikastea, eta... Baina beste batzuk nahiago dute behin ondo ikasitakoa ondo aplikatu.
eta berriro ez ikasi gehiago, baina, bueno, bakoitzak bere gustuak. Eta noniratu idaztearen zen hori liburuak idazmena. Bueno, idaztea beti gustatu zen zait. Bai. Eskolan, eta, bueno, garai hartan beti hasten ginen lehiaketak, eta olerki lehiaketak, idazlan lehiaketak, eta txikitatik gehiegi egin gabe, baina, bueno, tarteka egiten dituen, eta 16-17 urterekin sari bat irabazi nuen. Bueno, gustatzen zitzaidan, eta, bueno, garai hartan nintzen hain makala hortan, orduan saiatu, bueno, hortxe jarraitu nuen. Baina bero egia da, ikasketatan hasi nintzenean, pixka bat jarraitu nuela nire kabuz, baina, bueno, egia da, ikasketa horiek oso aparte zeudela, ez, literatura mundutik, eta orduan errazen egin nuen, utzi. Utzi, ikasten jarraitu, irakurtzen eta jarraitzen nuen tarteka, idazten apenas. Irakurle oso onaren naiz izan. Pixka bat bai, boladaka. Baina gero ja utzi egin nuen. Eta handik, bastakit, ja aurreneko alaba jaio ondoren edo, emazteak animatu ninduen, hor bada Bergaran eskola bat, idazle eskola deitzen dena. Bai, UNED-den inguru horretan sortuta dago. Tere Astorza zeldebitzarra. Bai, pues poeta, unare poeta. Una bai benetan poeta. Poeta bikaina baina, bai. Eta arek idatzen du, eta han joan nintzen. Eta, bueno, plazer bat. Ni behar izaten dut baten bat behartzea gauzak egitea, bestela oso alperra naiz. Orduan hasi nintzenan, bueno, ja, ariketak zeuden, eta orduan egunero, astero, ia egunero zerbait idatzi behartzen. Orduan ni horrela pozik eta oso gustora. Eta, ez dakit, bi urte ziren, eta lehenengo urte bukaeran edo, lanak biltzen genituen urte osoan egindakoak edo, eta ero aurkezten genituen idazle eskolan. Eta orduan esan ziaten, badago lehiaketa bat Bilbon. Bueno, bildu nituen, txukun xamar jarri eta han joan ziren. Eta azkenean sortea izan nuen sari irabaztea. Eta saria zen, liburua argitaratzea. Nik sekula pentsatu ez nuen zerbait. Ez nuen gogorik ere, ez dakit nola esan. Pentsatu ere, ez da, bueno, ana tokatu zen. Azkenean sorpresak ematen ditu bizitzak, ez da, horrela, oitakoa, saritxo bat izan zen. Saritxo bat, liburua argitaratu, pixka bat ezagutu nuen mundu hori, argitaletxeak, eta nola argitaratzen diren, kritikak, eta telebistan atera beharra zure liburua aurkezten, eta... Baina, bueno, hola, sartu irten bat. Ez nahi. Zorregatik ez naiz idazle ere konsideratzen, edo ez da nola esan. Sartu irten bat izan zen oso politia? Sartu irten bat deritzozu esperientzia. Bai, esperientzia bat, bai. Ez da, ulertu dizut, ez dela idaztea zure bokazioa edo, baina zerbait emango zizun esperientzia horrek. Noski. Bokazioa ez da, pasioa ere ez da. Ez duke, gezurre esango nuke orain etxera joan eta idazten hasiko banintz, ez da horrela izaten. Baina badakit hemendik beste 10 bat urtera dian, ja alabak oskortzen direnean, eta beste gauza batzuk, da, segura asko gara idazten hasiko naiz, berriz idazten hasiko naiz, baina gehiago irakurri berra daukat. Hori da nire sekretua, ez dutela asko irakurtzen, ere irakurtzen dudana ez dutela oso jarraian irakurtzen, eta nik sinisten dut idazle izateko, irakurle oso ona izan behar dela. Orduan, bueno, torriko ez da, eman dit asko, ze jolas bada, poesia batez ere jolas bada. Nik oso ondo pasatzen nuen. Oso ondo pasatzen. Eta erreza da, da eseri, hitz batein bueltan eman, esaldi batein 1000 bueltan eman, eta bere kabuz sortzen da, orgoiti bera etortzen da, eta politia da, baina orain momentuan ez nahu tiratzen. Eta gainera, edo zeinek esango gintuen baino poesia askatasuna da. Osea, igual, elebegi baten egon behar zaga airea jarraitzen tiraka eta elebegi poesiak zuk esan duzu, ematen dizu askatasun hori desahogo bat. Bai, askotan idazten da beste norbaitengan pentsatu.
edo historia bat, beste batzutan barruan duzun zerbait atera nahi duzulako, eta ateratzen duzu nahi duzun bezala. Igual ez zu bakarri dakizu zer esan duzun, baina irakurri duenak auskalo. Auskalo, polita hori da gainera, ez? Igual irakurri dezakezu poema berdina gau batean, egun oso on baten ondoren, eta, bueno, hitzen dezake puntu alai bat edo zerbait polita, eta gero poema bera, handi bi egunera, pixka bat egun txarra, nekatuxiago, alima zaude horra, ez du berdin kontatzen. Ez zaitu gertatuko, igual gertatuko zaite, hogeita lau urte ditutu gane, baina niri poema bat irakurtzeak, ja, etortzen zen paisaje bat, pertsona bat, eta sentimendu bat, eta horrek ja ez zeuk aldatzen. Ez polita hori, nik, zait, askotan, bai, egunen bat, baina gehienetan, gertatzen zait, berdin irakurri, eta beste zerbait horri zait burura, edo... Baina polita hori da, nik idatzi dezake dela zerbait, edo beste dozen idatzi dezakela, eta zuk idatzi dezuna, eta zuk ulertu dezuna, edo burura etorri zaizun hori, oso ezberdina izan daitekela, eta biak dira ederrak, hori oso polita da. Ez zara idazle horietako urteko liburu bat ikusten duguna, baina seguro nago unaiak bere denbora txikilebetak hoxiaren bat edo bideo idaziko dituela. Badut, idatzita hainbat poema, eta agian liburu bat eraliteke hortik, baina oraintxe ez duzko hori. Ez, hortxe gelituko da. Eta egoela hemendik urte batzutara bate daki, ez da. Gero novela bat idazten hasi nintzen. Baina uste dut erronka hundixen marrazala momentu harretan eta gelitu zen. Pixka bat gazi gozoa, baina bueno, zen edaki, hor dago, Hasita dago. Egunen baten igual jarraituta bukatuko dut. Horrena gailuaren kapeta bat. Bai, ez bada zabatzen mintzat, eta hori gerta daiteke, espero ez. Bueno, hortako zera informatuko. Askotan kanpoan ondo, baina etxean ez da oso fin, Eta ofizioak adebaitera utzita, unai zen afizioak zentzulila, zen musika entzutezu adibidez. Musika, ez dut asko entzuten, Bueno, entzuten dut pixka bat lanean abilenean, gustatzen zait. Lanean, konzentrazio behar dudanean eta kasko handia jarri. Eta musika entzuten dut. Aspaldian abil asko, inglesez entzuten inglesa pixka bat hobetu nahi dudalako, baina benetan gustatu, euskal musika berri txarrak asko gustatzen zait. Asko entzun dut, eta lagun artean, eta bai, hori askotan entzuten dudana da, eta beste talde batzuk ere bai, Zeamaiz, eta deabruak teiatuetan hori izan da, aspaldikoa da, baina oraindik poesiara hurbildu ninduen taldea delako, oso maitea dut hori bai. Baina, bizu ze talde aipatu dituzu bere txarrak goka ubezu dugu agotat talde hori. Hitzak direnetzako. Eta gokak oso zentzudun idazten duela. Bai, askotan uste du poetak edo direla ondo idazten dutenak eta liburu argitaratzen dituztenak, baina benetan hitz asko, abesti askotarako hitzak merezi dute liburu bat edo beste. Bai. Eta esan ikusunak, Gorka Urbizu bat edo Anari bat, ez dakit inoiz entzun duzun. Anari Alberdi, horrek idazten dituen hitzak benetan harri-harria dira nola hitzei esan nahi buelta eman eta nola bukatzen duen benetako... Komentatu duzu Zeamaiz aioga benteria bat eta... Bai, noski, hitzegi asko daude, gero baina Euskal Herrian gertatzen da nahiz eta taldeek ez idatzi hitzak, bertsolaria daudela, eta bertsolariak ere zenbat abesti idazten dituzten, Bai. Eta noski, badute berea. Eta hitz
jolasak eta Hori da, no? etzekin jolasak. Bai, ni beti esan dute, nire poemaik ez dute musikatu inoiz, baina ez dut uste bali dutenik ere, hori ja. Ez dut uste, baina benetan musikatzeko bale duten poemak hori bai direla benetakoak, oso politiak. Ez horregatik deabruaken, nik Jose Luis Otamendi irakurtzen nuen garai hartan asko. Niretzako Euskal Herrian sarrena indiarea oso maitea dut, baina Otamendi bezalakorik ez dut nik irakurri. Eta hoien hitzak zituzten abesti asko zituen deabru batiatutan, da gero bide hartzeanek ere bai. Asko hietakoak, eta jo, beste indar bat hartzen dute, irakurri edo musika zentzun oso ezberdina dira. Begira, Jose Luis Otamendi aipatzen duzula, lepogu bat daukat irakurtzeko eta begira, gogoak piztu dizkidan. Ba, nik beti gomendatu izan dudana da. Eta badaude, Inigo Astiz, badaude liburu batzuk benetan merezi dutenak. Egia da, aspaldian ez dudala asko irakurtzen poesia. Hori ere esan barra daukat. Ez dudala jarraitu azkeneko 5-6 urteetako poeta liburu berriak eta ez ditut asko irakurri. Ez jarraitzeko esan dezakadazu idazle potolo batzuk orainik ere aktibo. Baina gazteak badatoz, eta gazteak ere zesan izango dute, eta ez ditut ezagutzen asko. Orduan, gero batzuk ni bezala egin dute ez, libururen bat idatzi eta gero desagertu, berriz azaldu. Ez dakit, azkenean Euskal Herrian ez du dirurik ematen honek. Orduan, bakoitzak bere bizi... Tamalez, bai, hola da. Alare liburu asko argitaratzen da, Eta usikagaz, eta gehiago. Asko iraku. Gero ni pentsatu izan nuen ez duela argitaratu nahi, bakizu zergatik. Nahiago dudala irakurle izan idazle baino. Nahiago dut irakurle oso ona izan, osaiatu nahi dut hori izaten, eta Euskal Herriak uste irakurlea behar ditula gehiago, euskarak irakurlea behar ditula gehiago. Idazleak asko daude, eta onak. Aizoko daude eta ona, baina kontsumitzailea. Hori da. Eta hortarako idatzi behar bada ez dakit. Novela romantikoak idatzi behar baditugu, eta ez dakit zer, idatzi ditzagula, ez du importa. Edo zer. Vampiroena faltaz ezkigu adibidez, horrelakoak. Aizkotan beldu ez gelditzen gara ez, idatzi gabe eta idatzi behar dira, eta kontatu ez, nobelaren historioak, ez? Bai. Dana dago kontatzeko. Bukatzen gaude, ze proiektu dituzu hemenik aurrera? Ze proiektu ditudan hemenik aurrera? Galdera ona. Orantxe oso nago etxitan ere inglesarekin eta inglesa ikasi nahi dudan horrekin. Zuk ere bai. Ni behar dut unibertsitaterako eta hortan nabe nibela egon nahian 6 hilabetean, osea. Midari bat agertzen ez bada, auskalo, baina nukere inglesa. Seguru jagik. Daukazu indarrarekin seguru aterako. Estelarik ez dut proiektu, orain nire familia da proiektua, eta hiru alaba ditut, handi gazteak txikia dira, orduan horiek baute zer eskaini, eta nahi bai zer eskaini berria da, orduan proiektua asko hori da. Eta, noizbait, nire proiektu personalak, auskalo, noizbait etorriko dira, ez dakit. Bai, seguru nago baietz, baina ez nahu kezkatzen gehiagik, ez dut presarik edo ez dakit nola esan. Bai. Nahi, guk esketzen dizugu momentu hau oparitzea, eta bene eta mila esker etortzea gaitu. Zuri gomidatzeagatik. Niretzako berria da. Pertsona batekin hitz egitea, mentxe sofa batean. Ondo dago. Nego goan dituen zukin egoteko. Asko postu nago zuko hori erakusteak. Pentsatu ni zein naiz ba? Eugenirekin egoteko. Famatu bingo naizela uste dute. Bueno, zebi zaren bezalakoa izate eta ubengo gaite. Zure bai. Segi indar horrekin. Ago. Gela.
Bai, tampoco.